Iritsi da abendua eta honekin batera abenduko zubia eta bertan Euskal Herrian ezinbestekoa den hitzordua Durangoko azoka. 49. edizioa da aurtengoa eta berrikuntzaz beterik dator, baina beti bezala sortzaile ugariren hitzordua da hemengoa. Goazen ba, berrikuntza guzti hauek ezagutu eta sortzaile hauen lanak zuei aurkeztera. Gabonak inguruan daude eta pozgarria da jendea ikustera soilik ez, opariak erostera ere etortzen direla ikustea. Mundu guztia poltsa eskuetan eta euskarazko produktuekin pasiatzen ikustea gozada bat bilakatzen da. Aldizkari, liburu eta disken artean baita ere Euskararen Etxearen estanda daukagu, hemen Amaia Ozerin gurekin. Konta iguzu, Euskararen Etxea zer da, non dago? Euskararen Etxea Bilbo erdialdean, San Ignacio auzoan dagoen zentro bat da, eta alde batetik bada Euskararen inguruan lan egiten duten zenbait erakundeen lantokia da, baina baita edozein motatako bisitarientzat prestatuta dagoen euskarari buruzko eduki batzuk ezagutzeko tokia proposa. Bisita gidatuak antolatzen ditugu, doakoak beti, 4 hizkuntzatan, eta publikoaren beharretara moldatzen dugu ere bisitaren edukia. Pantaila elkar erragilez egiten da bisita, baina gida bat daukagu publikoari azaltzeko behar duen eduki beste. Hemen azokara gerturatzen direnei, zuengana datozenei, zer erakusten diezue, zer kontatzen diezue? Aurten ekarri dugu Euskararen Etxea azokara, etxeak bete izan dituelako aste honetan 10 urte, ateak zabaldu zituenetik. Eta orduan garrantzia eman nahi izan diogu etxeari berari, horregatik estanaren diseinua ere nolabait berezitsua egin dugu, Euskararen Etxearen eraikina marraztu dugu eta Bilbo erdialdeko beste edifizio famatuen pareko edo jarri nahi izan dugu. Eta bisita egiteko informazioa zabaldu nahi izan dugu eta baita aurtendik hasita, aurtengo udaberrian hasi ginen, eraikinean egin genuen obra bati esker, 2 areto gehitu izan dizkiogu eraikinari eta kultur jarduerak antolatzen hasi gara, publiko mota ezberdinei zuzendutakoak, orduan hori zabaldu nahi izan dugu eta jende animatu bizitan etortzeko, jardueratara etortzeko eta parte hartzeko guk egiten ditugun ekimen guztietan. Etxeko guztiek badaukate zer ikusi eta zer erosi hemen Durangoko azoka honetan. Txikiei adibidez, hemen badaukagu beraientzako aukera polit bat. Minis izeneko liburuak, etxeko txikiei irakurketan zaletasuna sustatzeko pentsatuak. Hemen daukazu adibide bat, liburu txikiak dira, bai poltsikoan, bai poltsoan eramateko errezak, ez dituzte horri asko, eta modu honetara irudi deigarri hauekin. Haurrak zoriontsu izaten dira irakurtzen. Gainera, Minis izena ez datorkio bakarrik liburuaren tamainagatik, prezioa ere txikia delako, euro bat eta 50 besterik ez. Azken finean, Kinder arrautz bat erostea baino asko hobea delako aurrei kultura sustatzea. Fran Suarezekin gaude Euskal Kultur Erakundearen arduradunarekin, hemen zuen Durangoko estanean, konta iguzu zer da zuen erakundea? Gure erakundea da orokorki Euskal Kulturaren promozioaren aldeko egitura bat. Iparraldean kokatua, biltzen ditu 150 piko kultur elkarte, iparraldean kokatuak direnak, eta elkarte horien proiektuen ekoizten, edatzen eta koordinatzen laguntzen ditu. Hemen Durangora etorri gira, iparraldeko disketxe eta argitaletxeen berritasunen berri emaiteko, hemen osatu du gune bat, gure estandaren atzean gibelean dagona, eta hor biltzen dira 7 edo 8 eragileak. Gu hemen gaude, Euskal kulturari buruzko informazioa emateko,
iparraldean egiten den euskal kulturari buruz, eta hemen gaude, estan berri horrekin, lehen aldikotz gaude hemen fisikoki, gure etxe eder untan, eta hori da gure zera, gure funtsa. Zuen estanean hemen badauzkazue berrikuntzak jendeak ezagutu ditzan, ezakit kontatzerik daukazun pixka gainetik, ze berrikuntza dauzkazun aurtengoan? Berrikuntza, berri hona dena da urtebatetik bestera berrikuntzen kopurua handitzen dela, eta gero eta hainitzagoa da. Zoiek gira batez ere bi elementu nabarmenak, eta hemen horren berri ematen dugu publikoari erakutsiz zoin diren berrikuntza horiek, bai liburu gintzan, musika gintzan, ikusentzunezko gintzan, eta berritasun horiek hemen ikusgai direnak, justu bi pausu eman eta ondoko estanetara joan, eta hor denak aurkitzen dira, ez? Landako gunea da momentu honetan jende gehien biltzen duen gunea, bertan estan ugari, sortzaile ugari topa daitezkelako, baina Durangoko azokak baditu beste zenbait gune. Horren adibide, hemen nire atzean daudenak. Kasu honetan, Ahotseneako berrikuntza aurten bigarren karpa bat jarri dute, bertan solasaldiak ospatzen dira jendearen hurbiltasun hori bilatuz, eta hitzaldia eta pertsonak denak maila berean jarriz. Beste aldean, Xagu ganbara daukagu. Txiki zein ez horren txikiei zuzendutako gunea. Bertan, tailerrak, ipuin kontaketak, denetatik topatu daiteke, jolasak, denetatik hemen, haurrak eta gurasoak batera goza dezaten. Beste gune garrantzitsuetako bat, hemen daukagu Plateruenea, Durangoko kafe antzokia. Parranda zaleenek gustora egiten dute hemen, parranda gauetan kontzertuak ikusten, eta egunean zehar ere kontzertu eta ekitaldi ezberdinetaz gozatu daiteke azoka egunetan zehar hemen barruan. Eta hemen Plateruenea barruan topatu ditugula, beraietaz hitz egiteko aukera ere badaukagu. Azoka telebista, elkarlanean eta zuzenean azokak izan dituen egun hauetan ekitaldi guztien berri ematen egon dira beraiek. Azokaren datu nagusien jakin-minez etorri zarete eta guk zenbakiak emateaz gain azoka nola bizi izan dugun adierazi nahi dizuet. Azokak entzun egin du eta azokak berba egin du. Azoka bizi eginda eta bizitari bakoitzak esperientzia bat baino gehiago pilatu dituela seguru gaure. Azoka busti eginda eta ez bakarri Goitibera euria erruz bota duelako. Jendearen ilusioa, umorea eta kulturaz disfrutatzeko gogoa igarri eginda. Eta azoka bete eginda sorkuntzaz. Balorazio zehatzagoa eginez, aipatu dezaket iazko bizitarien kopurua dagoeneko parekatu dugula. Balorazioari dagokionean, editoren elkartetik ere balorazio positiboa egiten dugu, jendea etorri da eta etortzeaz gain, nik uste dut salmentak ere gutxienez iazko neurrian edo neurritara iritsi daitezkela, eta alde horretatik berriz ere eskerrak. Proposamen berriak eta egonkeran horrek asko laguntzen dugu, salmenta gehiago goteko eta gehizen bat taldekideak sinatzen egon izan estanetan eta horrek hurbiltasun bat lortzen dugu publikoarekin eta asko notetan da eta eskertzen da. Baita be, handi berriz eri aukera ematen jakola, euren disko berriek eta hemen egoteko eta hori asko nota da aurten, proposamen berrizek egon izelakon.
Eta zuzeneko musikaren arloan positiboa izan da baita hotzeneak beste karta bat okitzeak, ze programazioa handitzerakoan, gertutasun hori publikoarekin duten taldeak, publikoarekin duten gertutasun hori finkatzen da, eta hori salmetetan ikusten da, ez? Bestetik, 50 urte beteko ditu Durangoko azokak datorren urtean, eta Gerediaga elkarteak ere bai. Ospakizun handia izatea gustatuko litzaiguke, baina era berean eta atzera begira jarriko garen arren, etorkizuneko azokaren antolakuntzan etengabeko hobekuntza oinarri izatea lehenetsiko dugu. Amaitzeko, eskerrak dan hori. Gerediaga elkarteko langile eta bazkideetatik hasita. Eskerrik asko guneetako ordezkariei, sortzaileei, industriari eta zelanez publikoari. Aipatu ditudan guztiak barik, ez litzateke horrelako azokarik egingo. Besterik ez, eskerrik asko.